Egunon, egunon. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet nire gutuna kontuan hartzeagatik eta bilera honetara deitu didazuelako. Benetan gutunean jartzen nuen bezala, badakizue aurten 4. mailako ikastaroa egin dudala eta bide horretan proiektu bat garatu behar izaten dugu. Eta egindako lana hor tiradera batean geratzea benetan penagarria irudituko litzaidake. Izan ere, gutunean esaten izuen bezala praktikoa eta erabilgarria iruditzen zait, eta egungoa, oraingoa. Baina, bilerara deitu didazue azalpen gehiago emateko, gertuagotik gauzak ezagutzeko, eta horretan saiatuko naiz, bai. Hasteko zertan datzan, egindako lan hori zertan datzan, galdetzen zenidaten, zehatzago azaltzea nahi zenutela, eta, esango dizuet, dekalogo bat da, zertzela da nagusiak gutunean ikusi dituzue, jaso dituzue, baina errepikatu egingo ditut gauzak, bai, oso-osorik azaltzen saiatuko naiz. Orduan, esaten nuen bezala, dekalogo bat da, ikasleari zuzendua, euskara ikasleari zuzendua, hain zuzen ere, euskara ikasteko eskolaz kanpoko jardueren dekalogoa, bai? Xedea, dekalogo honen xedea, eragitea da, bai? Ikasleak bere aldetik aldituenak egin alak bi egin ditzala. Eta horretarako noski jakin egin behar du, ze baliabide dituen, ze aukera dituen, ze tresna dituen eskura, eta horren berri ematen saiatu naiz, neure esperientziatik abiatuta, urtetako irakasle esperientzia dudala, etxe honetan, eta horren berri ematen saiatu naiz, ahalik eta modurik praktikoenean, errazenean, beretzat, ulerte errazenean, eta erabilgarrienean, astuna izan gabe, neurri batean, horiek ezaugarri horiek zaintzen saiatu naiz. Edukia dekalogoa denez, 10 atal ditu, eta atal horietan arlo ezberdinak edo sartu ditut, bai. Hasi arlorik ezagunenetatik edo esate baterako horrelako gradazio bat edo, bai, egin dut, jarraitu dut. Eta hor, hasi naiz, autoikaskuntzarako ezagutzen diren metodoetatik, bai, bereziki, ikasleak berak bakarrik bere kaxea ezagutzeko berariaz prestatutako metodoetatik, eta horrelako bide bat edo irudikatzen saiatu naiz, metodo horiek jarraituz gero zalantzak sortzen dira, orduan zalantza horiek argitzeko baliabideak, tresnak, guneak, ez da nahikoa izaten gai bakoitzeko bizpahiru ariketarekin, hizkuntza bat ez ari gara, behar ditugu tresna gehiago, dokumentu gehiago, nik esate baterako, entzumen ariketa bat egin, eta badakigu ez dela nahikoa gisa horretako ariketa bakarrarekin. Akaso bai, baina askotan ez, beraz, behar dut nora joa, antzeko ariketa gehiago egiteko, antzeko testuak hobeto jorratzeko, horretarako guztirako, baliabide bankuak badaude. Orduan, pixka bat, metodoak, zalantzak argitzeko guneak, baliabide ugari biltzen dituzten guneak, horrelakoak eskaintzen joan naiz, bai, lehenengo puntuetan. Gero, ondorengo beste arlo nagusi bat hartuko lukete, internetek eskaintzen dizkigun aukerek, bai. Gaur egun asko zabaldu da interneti esker, sareari esker, baliabide ugaritasuna. Orduan, hor baditugu batetik guneak, web guneak edo aldizkari, irrati, telebista, komunikabide guztiek dute gaur egun bere interneteko horria. Orduan hor, gai ugaritasuna, ikasleak bere gustuko gauzak topatzeko aukerak, hori guztia ikeragarri zabaldu da, bai. Orduan horren berri ere ematen saiatu naiz. Bestetik, modu ludikoan ere ikas daitekela edo gustuz egiten ditugun hainbat gauza, batez ere irakurketa eta musika entzutea, horiek
didaktikoki nola erabili ere islatzen saiatu naiz. Bai? Eta interneten aukerak osatzeko sare sozialak sartuko genituzke, bai, komunikaziorako, sare sozialek ematen dituzten aukerak, eta ahaztu egin zait, hori baino pixka bat lehenago, internetekin sartu gabe, erabileraren garrantzia, azpimarratzen saiatu naiz beste puntu pare batean, eta hor, beraien ingurune hurbilean, hizkuntza ikasi ahala erabiltzeko aholkuak emateaz gain, mintza praktika egitasmoen berri ere ematen diet, beste puntu batean. Bai, izan ere askotan hori izaten da gure ikasleen ezina, edo aitzakia, edo nahi den bezala deitu, baina horrek mugatzen du erabilera. Inguruan ez dutela norekin hitz egin, ez dutela euskaldunik ezagutzen, bat eta beste, orduan horientzat mintza praktika egitasmoak oso lagungarriak dira. Orduan, horien berri ere eman dira, bai, orduan ikusten duzuenez, hainbat arlotan ezagutzen ditudan laguntzaguneak sartzen saiatu naiz. Eta horiekin osatu dut dekalogoa. Eta azken puntu gisa, hori bai, 11. puntu gisa sartu dut, ikusi duzu izenburuak, horrela dio bai, 11 ikasteko jaioak gara, eta 11 horri asko aniztasunaren esanahia eman diot, baina hortaz gain 11. puntu bat erantzi dut ikasleak berak garatu behar duena, hau da, bilatu eta partekatu. Bai? Mezu hori helarazten saiatu naiz dekalogo osoan zehar. Eta, ez dakit, nik uste esandakoak esan da, benetan praktikoa eta erabilgarria dela, hasieran esan duen bezala, pena handia emango lidake hor tiradera batean geratzea, ez dakit. Nik uste merezi duela zabaltzea, eta gaurkotasuna handikoa da gainera, ez dut uste hor urte batzuetan utziz gero eguneratu egin beharko litzateke. Izan ere batez ere interneteko baliabideak egunetik egunera ari dira berritzen, ari dira eguneratzen, gauza berriak sortzen, ziur aski nik martxoan edo otsailean bukatu nuen proiektu hori eguneratu beharko litzateke agian orain zabaltzeko ere, bai? Egongo da zerbait berria, guneren bat, ez dakit, ekimenen bat, etengabe berritzen dira gauza hauek. Orduan, oraingoz gaurkotasun handikoa dela iruditzen zait. Eta gure helburuekin bat ator, gure euskaltegi sarearen helburua, gure misioa, herri hau berreuskalduntzea baldin bada, nik uste horretan lagunduko digula, ikasleak bere aldetik ere egin dezaken guztia egiteak eta guk horretarako baliabideak eta tresnak eskaini behar dizkiegula. Eta zalantza bat bintzat bai aipatu zen idaten gasturik izango ote zuen garestiaterako zitzaigun, eta nik zabaltzeari eta edatzeari berari ez diot aparteko gasturik ikusten. Berez, baliabide bankua badugu gure sarean, hor jarliteke dekalogoa edo noren eskura, aholku batzuekin, erabilera aholku batzuekin, azalpen batzuekin, hori nik prestan ezake, baina ez da sekulako lana. Eta berri emango genuke gure ohiko komunikazio bideetatik, bai, ekimen honen berri. Eta akaso baloratu liteke, baina hori guk hitz egiteko kontua izango litzateke, edo zuek erabakitzekoa, aparteko prestakuntza saiorik edo egin barrote genuken, irakasleek hau zabaltzea erabiliz gero ahalik eta egokien erabil dezaten, edo izan ditzaketen zalantzak argitzeko, edo teknologia berri dagokienez, interneteko hainbat gune edo litekena ez ezagutza horien berri emateko. Orduan hori izan daiteke kostua, proiektu honek izan dezakena, zabalkunde honek izan dezakena, baina baloratzekoa da. Eta ezakit, bestelako zalantzarik edo baldin baduzue, galdetu eta erantzuten saiatuko naiz.